iturra bai, Euskaldun honena gaur ordiziko klasikoan, zorionak, karrera hona taldearen txat, zu aurrean ibilita, eskanaka konfiantza hartzen gaur demoraldiko bigarren satirako, ez? Bai ez, demora asko, nire kasu meintzat demora asko korritu gabe, eta bueno, sentsazio honekin bueltatu gara, ez? Euskal, beti nahi izaten da zoze gehiago, baina, bueno, gustora, ez? Bozarren postu horrekin, taldea Ibaiekin protagonista izan da karrera osoan zehar, eta, bueno, grupo txiki hortan, ba, banekin esprinean aukera gutxi nituela, eta nahiz eta saiatu urrutitik, ba, aukera gutxi, ez? Luis Lek, Oskar zeukan lan egiteko, eta, bueno, gustora. Gaurko pedalkadarekin geratuta eta aurrenekoekin ibilita, sentsazio onak orain ja martxan jartzeko berriz. Bai ez, aurrengo astean klasika korrituko du, gero Burgos, eta bueno, bueltari begira urteko duri nagusiena, ba, sentsazioa egonek izan dira. Eskarrik asko zorionak.